duela gutxi, Euskaraldia hasi da. COVID-19 dagoen arren, ospatzen saiatu gara dakigun modu bakarrean. Euskaraz hitz eginez. Aho bizi eta belarri prest izeneko bi rol daude, eta bakoitzak zeregin bat du. Irakasleak bidalitako bideoa ikusi ondoren, haren hausnarketa egiten hasi gara. Kanta bat da, non Euskaraldia azaldu eta euskaraz hitz egin behar dela dioena. Euskaraz beti egiten saiatu behar garera dio. Eta gehiago, posible bada Euskaraldian. Hainbat leku aipatzen ditu non euskaraz hitz egin dezakeguna. Ospitaletan, trafiko kontroletan, etxean, ikastolako atarian, Instagrameko zareetan. Hala ere uste dugu, leku guztietan aritu gaitezkela euskaraz. Abestiak esaten duen beste esaldi batean ere fijatu gara. Nire hizkuntza zure esku ere badago. Oso esaldi polita eta ona dela deritzogu. Arrazoia duelako. Batez ere, euskaldunak ez badugu euskaraz hitz egiten, euskara galdu egingo dela adierazi nahi duelako esaldiak. Oso kanta ona dela deritzogu Euskaraldia aurkezteko. Oso letra originala duela. Naiz eta guk ez beti euskaraz egin, Abestiaren bitartez konturatu gara, euskara gehiago erabiltzen saiatu behar garela. Batez ere Euskaraldian. Naiz eta benetako euskaraldia, 375 egunetakoa izan.